Kaixo! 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 Ongi etorriak Askatasuna Institutoko hau podcastera, eskidetza eta askatasuna oinetan zabaltzeko zona librera. Podcast honetan hainbat gaiei buruz hitz egingo dugu. Espero dugu asko gustatzea. Hasteko prest? Gaurko kapituloan maitasun erromantikoa. Kaixo, ongi etorri gure podcastera. Noa, Amaia, Irune eta Naia gara eta saio honetan maitasun erromantikoaren inguruan arituko gara. Lehenik eta behin, denok aldakigu zer den maitasun erromantikoa, bakoitzak bere ikuspuntua izan arren, maitasun erromantikoa harreman heterosexual eta monogamoetan oinarritutako idealizazioa da. Bikotekide izatea oso garrantzitsua da gaur egun, eta harreman guztien gainetik nagusitzen da. Denoi gertatu zaigu familia bileretan norbaitek galdetzea bikotekiderik aldugun. Noiz aurkeztuko diegun, laguntzarik nahi dugun norbait aurkitzeko. Denbora pasatzen ari dela, ordua iritsi zaigula bikotekidea izateko. Baina, bikotekidea izatea garrantzitsuena alda, maitasun erromantikoa bizi aldaiteke, nondik datorri deia, zer uste duzuen eskak? Nire ustez, maitasun erromantikoak definizioan esaten den bezala, guk sortutako zerbait da. Oso zaila da harreman perfektua izatea eta horren eredu bakarra egotea. Pertsonok desberdinakaren bezala harremanak ere badira. Maitasun mota hau Disney filmetatik ateratakoa da. Printzesa bakoitza bere printze urdina du eta hark salbatzen du. Ideia horrek emakumea modu ahulean uzten du eta matxismoa hortik datorrela esango nuke. Nire iritziz, maitasun erromantikoaren ideia aldatu egin beharko genuke. Ez nuke esango maitasun erromantikoa existitzen ez zenik, baizik eta idealizazio horri buelta eman eta gure realitatera moldatu beharko genukela. Nire ustez, maitasun erromantikoa oso errotuta dago gizartean, eta zerbait egin beharko genuke egoera honi buelta emateko. Izan ere, maitasun mota bat baino gehiago dago. Bikotekidea dugunean, harreman guztien erdigunea jartzen dugu, eta gainerakoak bigarren mailan uzten ditugu. Mariluz Esteban feministak maitasuna ez du guztiaren gainetik jartzen, eta esaten du gure arreta eta zaintza merezi duten gauza gehiago daudela. Hori da, oreka bilatu behar dugu harremanak ez direlako garrantzitsuena, ikasketak, lana... Zulora podcastaren saio batean, bikotezentrismoa deitzen diote. Esango nuke terminoa egoki dela, gizarte bezala gauzei izena jartzeak lasaitasuna ematen digu. Horren harira, askotan gertatzen da bi pertsonen arteko harremanak izena ez zuenean serio zela esaten dugula. Izanik gabe ez dela existitzen, baina maitasun abstraktua da, zergatik jarri izena. Egia da, bi pertsonen arteko harremanetan gertatzen dela. Esan duzu, eta azpimarratu nahi dut maitasun hirukotetan, laukotetan eta askotan ematen dela. Monogamia edo polimaitasuna, nire ustez biak aukerak dira. Gaur egun polimaitasuna ez dugu begi honez ikusten, eta askok puta, txupapoias eta horrelakoak deitzen ditugu, pertsona batekin baino gehiagorekin ateratzen direlako. Ados nago Naiarekin, aitortzen dut ni ez nintzatelekeela pertsona batekin baino gehiagorekin egongo aldi berean. Ateratzen esan nahi dut, baina maitasuna ondo dago eta askea izango beharko litzateke. Nik polimaitasuna errespetatzen dut, baina nik bikotekide izan nahi dut niretzat. Ez dut nahi maitasun berezi hau partekatu. Hor arazo txiki bat dago. Pertsona hori ez da zuretzat eta beste pertsonekin harremantzeko eskubidea du. Bien artean erabaki bada harreman itxia izatea ondo. Nire ustez ez da beharrezko harremanei izenik jartzea. Maitasuna da eta libretzak maite izen. Aurrera egiten ari gara maitasun eta pertsona moten inguruko gaiarekin. Gehiak, boierak, bisexualak, heterosexualak, denaz desberdinak gara eta maitasunak forma asko ditu. Maitasun erromantikoaren bitartez ikasi dugu nolakoak izan behar garen, emakume eta gizonak. Ideia hortatik ateratzen den jendea araroa da eta diskriminazioa jasotzen du. Emakumeak ahulak gara eta gizonek salbatu behar gaituzte. Matxismoa hortik heldu duta, eta horregatik da garrantzitsua maitasun erromantikoaren ideiarekin bukatzea edo definizioa aldatzea. Oso garrantzitsua litzateke horretarako filma eta hezkuntza sistema aldatzea, kultura indargunea gisa erabiltzea. Maitasun erromantikoarekin bat dator Laranjardiaren mitoa. Honen arabera bikotekidere gabe ez gara bat, eta norbait behar dugu batura egiterakoan emaitza osoa izateko, laranja oso bat izateko. Guztiotzat bat dagoela esaten da, eta elkartzerakoan konexio perfektua sortzen da. Batek ez duena besteak du. Horregatik harreman perfektuak existitze, espero da. Hala erakutsi digute eta lehen harremanetan konturatzen gara gezurra dela. Espektatibak sortzen ditu maitasun erromantiko honek, eta harremana ez da perfektua zerbait gaizki egin dugulako da. Tontakeria bat da, esan dugu mitoa dela.
Beraz, ez da erreala. Txikitatik erreferentzia errealistak izan beharko genituzke. Mundu errealen bizitzeko prest egoteko. Perfektuaren termina gure errealitatea egokitu beharko genuke ere. Gure imperfekzio hori perfektua delako. Hori daukaguna ulertzen aldiazu, ez da? Bai, noski baietz, bat nator zurekin. Harreman perfektua nahi dugunez lan handia egiten dugu horrela izateko. Hau alde batera utzita hitz egin nahi nuke maitasunaren inguruko sakrifizioi buruz. Bikotezentrismoa lotuta dago. Bizitza aparte uzten dugu bikotekidean zentratzeko. Mariluz Estebanen arabera, sakrifizioak egin daitezke maitasunagatik, baina epe laburrekoak izan behar dira. Bere eskura daitezken sakrifizioak egin behar dira eta kontuan dizibili. Hori da, oreka aurkitu behar da. Ez gara konturatzen edo gizarteak sinestarazten digu maitasuna garrantzitsuena dela, baina zuek zuen egunerokoan horretan pentsatzen duzue? Lagunengan eta familiarengan askoz gehiago pentsatzen dut. Bikotekidearen maitasunarik gabe bizi gaitezke, baina uste dut gehienok maitasunaz inguratutak bizi garela. Hala ere, esaten dute monogamia eta maitasuna romantikoaren eredu tradizionalak harreman egonkor eta iraunkorren oinarria dela. Gauza da, harreman hauek etxipenera eramaten gaituztela eta zoriona sakrifikatzen dugula. Maitasun erromantikoarekin oso lotuta daude harreman toksikoak. Harreman toksikoetan beti izaten da gailentzen den norbait eta irtenbiderik ez duela sentitzen duen beste norbait. Normalean biktimak emakumeak izaten dira, printzesak gara eta printze urdinik salbatu behar gaituzte. Lehenago esan dugun bezala matxismoa hortik dator. Noski, alderantzizko kasuak ere badaude, inorez da santua. Honen inguruko adibidea dut, lagun bati gertatu zitzaion. Hasieran dena oso polita zen, baina gurekin ateratzeari utzi zion. Mutilagunak ez zion uzten gurekin geratzea. Egun batean, esan zidan mugikorra kontrolatzen ziola, eta geroago konturatu ginen ez ziola uzten makillatzea, arropa mota batzuk jartzea. Azkenean, maltratuak hasi ziren, eta abusu sexuala gertatzen ailegatu zen. Horrelakoak pila bat gertatzen dira. Horregatik, txikitatik, gauzak diren bezalakoak erakustea garrantzitsua da. Kolpe txarren bidez ikasi beharrean. Hala da bai, oso tristea da, konturatzen zarenean harremana ez dela perfektua eta oso gaizki doala. Hala ere, bizitza maitasun osasuntzuz inguratua dago. Gehiago baloratu beharko genuke familiaren maitasuna, eta lagunena ere. Harremanak zaindu beharrekoak dira. Imaginatu loreak direla, ura argia eta denbora eskaini batzaile. Labur bilduz, maitasuna romantikoaren ideia desagertzea edo aldatzea gustatuko litzaiguke. Hizkuntza eta kultura sistemak aldatu beharko lirateke eta maitasunaz aparte bizitzako beste alorrei ere garrantzia eman eta denbora eskaini behar zaie. Eta hau da dena ez da, neskak? Bai. Hau da, mila esker hemen egoteagatik eta zuen arretarengatik. Eskerrik asko eta hurrengo kapitulora arte.